Hirugarrenean, Green Capitaleko txokoetako bat. Ongi etorri, aurrera. Gasteizko La Concordia, Araba guztiko zaharrena da. 34an sortuta dago, baina urte bete lehen hau ja hasita zegoen ibiltzen. 34an ofizialki sortuta dago itxurea danez. Astean zehar tendea baskarien batzuk, edo aste artean, aste azkenean beste afarien bat, eta asteburuan beti oten da zerbait, baina fijuak osteguneko izaten dira ostialekoa, eta bestela beti oten da norbait, baina astegunean gutxiago. Plana bikaina izan arren badirudi, kosta egiten dela tradizioari eustea gazten kasuan behintzat. Baina nik ezoka tradiziori. Nik ezagutzen du jendea joaten dena, eta astero dokatena gaztelenero afaria. Nik ez daukate elkarterik. Ez, normalean ez. Hombre, joan naiz, baino kasualidadeak dira ez. Ez naiz kidea edo orduan. Bueno, badago tradiziorik, bai. Nire familian ez dago inor txoko batera joaten dena, baina nik uste dut bai normalean eta nabaritzen da gainera, Hemen guk daukagun giroa txokoena da. Zakit, oraindik eramaten dira, ustez hemen ere Gasteizen. Dena den hemen ikusi daiteke kaletik, daudela hainbat sozietate eta elkarte. La Concordian 30 bat bazkide dira. Halere, ez da emakumerik. Sartu bai, momentuz bazkide bezala ez. Gustatuko litzaidake horrelako gauzak aldatzean, nik uste dut aldatzen ari direla, ezta, edo ez? Gauden mendean, jada izan behar gara pixka bat heldu. Emakumeak, gizonak, umeak, txakurrak, denetako. Orain ia 80 urte emakume baten presentziak elkartean hautsak arrotu zituen. Bai, idazki hau orduko presidente zenak idatzi zion, nonbait sozio bat emakume ematen izartu zen, eskutuan gabazero, eta orduan oso pekatu larritzat hartu zuten hori, eta segiduan 24 ordu baino lehen giltzak entregatzeko esan zioten, eta kalea bota zuten. 1935 da, urtarrilan 28an firmatuta dago. Gauzak errespetu oso zera batezian orduan. Etzen txantxarik garai hartan, orain badirudi pixkanaka, berdintasuna heltzen ari dela elkarteetara.